Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, Iruñerriko Oxitozin talde gaztea izango dugu, bertako Martin eta Unaxekin haien azken epeari buruz hitz egiteko. Ondoren, Pingo Potens taldeko David Burgi izango dugu, haien proiektuari buruz eta ekainaren 20an Laban emango duten kontzertuari buruz hitz egiteko. Horren horretik, has gaitezen gaurko efemeridei buruz hitz egiten. Gaurko egun batean, baina 1512an, Gaztelako Fernando Bigarrenak Burgostik idatzi zien Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aide nagusiei. Nafarroako erresumaren aurka abiatzear zen gudan beren laguntza eskatuz. Nafarroako erreginek gaztelarren berehalako esku hartze horren aurrean, beren esfortzu diplomatikoak areagotu zituzten, irtenbide bila. 1862ko egun berean, euskara baztertu zuen erregistro publikoetatik Espainiako Isabel Bigarren erreginak. Notariotza lege euskara foboaren 25. artikuluaren arabera, erregistro publiko guztiak, hala nola jaio, ezkondu eta heriotza aktak, gaztelaniaz idatzi behar ziren. Hala, hizkuntza ofizial bakartzat gaztelania jo zen, eta euskara bizitza publikotik kanporatzen jarraitu zuten legeen bidez. Isabel Bigarren erregina 1833tik 1868ra egon zen agintean Espainian, lehen gerra karlistatik hasita. Hainbat izan ziren euskaldunen aurka hartu zituen erabakiak. Foruen murrizketak eta aldaketak, administrazioan eta hezkuntzan gaztelania derrigorrezko hizkuntza bilakatzea, edo euskarazko prentsa eta argitalpenen zabalkundea oztopatzea, zentsuraren eta legeen bidez, batzuk aipatzearren. Urte askoren ondoren, 1948ko maiatzaren 28an, apartheida ezarri zuten legez Hego Afrikan, zuriek soilik parte hartzezaketen hauteskundeak eskuin muturreko alderdi nazionalak irabazi eta gero. Honen bidez, gutxiengo zuri batek privilegioak mantendu zituen beltzak azpiratuz. Urte askotako borrokaren ostean, 1982an ezabatu zuten. Mende erdia eta gero, 1918an, Bartolomé Rubia Bartolin Pepeko zinegotzi andaluziarrak zabaldu zuen etak baitu zuela. Sona mediatikoa berehalakoa izan zen eta gau hartan bahitzaileengandik ihes egitea lortu zuela esanez agertu zen. Gezurra zen guztia, poliziaren ikerketak berehala ikusi zeuenez. Ospe publikoa irabazi nahian esandako gezurragatik, Espainiako estatu osoan izan zen txiste iturri. Azkenik, 2021ko maiatzaren 28an, Alemaniako gobernuak onartu zuen 1904 eta 1907 artean Namibian genozidioa egin zuela. Herero eta Nama herrien populazioen erdia baino gehiago hil zituzten orduan hego-mendebaldeko Alemaniar Afrika izena zuen lurraldean. Aginte kolonialaren aurkako matxinadaren aurkako errepresioarekin hasi zen, eta jende askorentzat ez ezaguna den pasartean kerrau 20. mendeko lehen genozidiotzat hartzen da. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean bizitxoko, zure bizikleta konpondu. Arrosadiako zibiboxean izango da arratsaldeko 6etan. Ostiralean, Sanduzelaiko zibiboxean 7:00 piztuta, euskal kultur begirada 26. Antzerkia eta musika, arnasa. Larunbatean, baita ere Sanduzelaiko zibiboxean antzerkia eta zientzia, abentura kuantikoa, arratsaldeko 6etan. Azkenik, igandean, kutxa eszenan, dantza ikuskizuna, Black, Ouloui, Africa Moment. Pompeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 7:00, 5 euroko sarrerarekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSOEren barne zirkuluak alderdiaren aurkako kasu legalak geldiarazteko ordaindu zuen ala ez ikertzen ari dira. Lehenengo puntuan, epaileak Santos Terdan eskemaren koordinatzaile gisa Leire Diez eta Gaspar Sarrias auzipetu ditu. Bigarrenean, UCO, Guardia Zibilaren unitate operatibo zentrala, fiskalak eta epaileak desprestigiatzeko egindako ordainketak aztertu ditu. Hirugarrenean, operazioaren jatorria 2024an kokatzen du, Begoña Gomez auzipetu ondoren. Argazki nagusian, UCOko agenteak Santos Terdanen etxetik irten dira Milagron, 7 orduko bilaketa baten ondoren. Eskuineko berrietan, Nafarroak aurten eskaini zituen Mir plaza guztiak bete ditu.
Azpian, Larrabideko igerilekuak uztailean irekiko dira, osasun sailaren baimena jaso ondoren. Ondoren, Nafarroak kontrol etiko eta zehaztapenekin lobien erregistro bat prestatu du. Azkenik, errekorrak hautsi dituen Iruña rock bat. Goiko berrietan, horiz, suziri baten 5 hautagai. Bestetik, osasunan ikasi nuen zer den lehiatzea. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSOEri berriro ere izkin egin dion ordainketa ilegalen eskema bat ikertzen ari dira auzitegiak. Irudi nagusian, 7 orduko bilaketa Santos Cerdanen etxean Milagron. UCOko agenteak atzo arratsaleko 3 irten ziren frogak eskuan hartuta, Nafarroako PSOEko buruzagi ohiaren etxetik. Bean, Cerdan bera autoz irteten da bere etxetik miaketa egin ondoren. Eskuineko berrietan, erretiro pentsioek 2.215.000 milioi euroko kostua dute urtean Nafarroan. Azpian, Nafarroak aurten eskaini dituen 159.000 lanpostu guztiak betetzea lortu du. Ondoren, Nafarroako Unibertsitatea Espainiako onena CID sailkapenaren arabera. Goiko berrietan, San Fermin jaietako suziri irekierako 5 hautagai. Finalistak Pilota Federazioa, Larrialdietako medikuntzako emakumeak, Sinai ikertzaileak eta Koral Santiago de Txantrea dira. Azkenik, Nafarroa, kirolaren Europako eskualdea 2027. Berria egunkarian honela dio lerroburuak. Pabiloietan bizi diren 119 etxegabe identifikatu dituzte Gasteizen. Lehenengo puntuan, Ertzaintzak, Espainiako poliziak eta udaltzaingoak operazio zabal bat egin dute Ursa eta Ega fabrika zaharretan. Eraikinak hustu ondoren itzultzen utzi dietean zeudenei. Argazki nagusian, Ursa eta Ega lantegi zaharretan bizi direnetako batzuk atzo, ertzainek inguratuta Gasteizen. Beheko berrietan, surflari voluntarioak Sorosle lanetan. Ondoren, PSOEren egoitzan sartu da Guardia Zibila, Leire auziko informazio eske. Azpian, Eusko Jaurlaritzak erabakiko du nork erosten dituen etxe babestuak. Ondoan, Adegiren arabera, enpresak azken 5 urteotako gareirik zailenean daude. Goiko berrian, 19 berabera 23 rokasa. Beraberak kolpe hartu du ligako finaleko lehen partidan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PSOEren aurkako ofentsiba juridikoa areagotu eginda Ferrazen sartzean. Jose Luis Rodríguez Zapateroren aurkako auzipetzea lehen lerroan duela, PSOEren aurkako ofentsiba juridikoa etengabe jarraitzen du, eta atzo areagotu egin zen UCOko agenteak bere Ferrazeko egoitzan sartu zirenean, Leire Diez kasuaren testuinguruan. Argazki nagusian, Ursa eta Egako egoera txarrean bizi direnen aurkako operazioa. Ertzaintzak tokiko poliziak eta Espainiako Polizia Nazionalak 119 pertsona identifikatu zituzten atzo Gasteiz hegoaldeko Ursa eta Ega lantegi abandonatuetan, non baldintza zikinetan bizi diren arratoi eta zabor artean. Tartean, Inesola Izola, eragin trafikoagatik oso zigor gutxi egon dira. Ezkerreko berrian, URak interkonexio lanak berriro hasteko onespena eman du. Beheko berrietan, Iñaki Iriondoren azterketa, Zupiriaren zergatik hemen? Ondoan, Luis Irizarren ondare humano eta gastronomikoagatik. Azkenik, pareko materialarekin lehen txapelaren bila. Euskal Herria irratieri dagokionez, honela diote berriek. Arnasa, musika, antzerkia eta dantza uztartzen duen barne bidaia. Bere ikuskizun berria aurkeztuko du ostiral honetan Jokai konpainiak Sanduzelaiko Zibiboxean. Naturan eta gizakion barne erritmoetan inspiratutako bidaia da. Eskuineko berrietan, goian, Jon Basaguren, Izaki Gardenak. Martxa hartuta, kontzertuetaz gozatzen ari gara momentu honetan. Iruñeko udalak antolatzen duen kantu eta hitza zikloaren eskutik, Gasteizko taldea Oko Andre Mari plazan arituko da ostegunean, 8etan. 2024an Orube diskoa plazaratu ondotik iritsi zen iaz Sitxak azken lana, aurrekoaren jarraipen gisa ulertu daitekeena. Kontzertuan, disko hauetako abestiez gain, taldearen ibilbidean mugarri izan diren abestiak berreskuratuko dituzte. Bean, adiskidetasun baten haustura Irlandako Gerra Zibilaren gerizpean.
Martin McDonagh zuzendariak 2022an grabatutako Banshees of Inisherin filmaren inguruan mintzatu da itsaso jauregi proiekzio gelaren atal berrian. Kaixo eta ongi etorri gurera, Unax eta Martin, zer moduz? Ongi, kaixo. Zer bat zuek hemen izatea, Oxitocin taldearen izena zatozte, etzerate zuek bakarrik, beste okerrezonago bi kide falta dira. Baina, lehenik eta behin hitza emango dizuet aurkezteko pixka bat taldea, ezagutzen ez zaituztenentzako, bereziki beraientzako, nola aurkeztuko zenukete Oxitocin? Gu gara Nafarroko, Iruñako egindako talde bat, egiten dugu grunge eta shoegaze, rock, bai. Eta, bai, orain dela urte bat hasi ginen, gutxi gora bera. Eta, bai, hori. Hori da dena. Bai, esan? Pues, momentuz daukagu EP bat, bederatzi abesti totalean, eta duela gutxi atera dugu bi abesti gaztelaniaz. Bai. Ere bai atera dugu bideoklip bat, grabatu du Xabi Presak. Bideoklipen munduan famatua da, hemen Nafarroan. Eta hori oso konten gaude. Orain dela gutxi jo genuen txintxarrin, eta ere bai oso pozik. Orain sartuko gara pixka bat zuen estiloaren inguruan pixka bat hitz egitera, baina hori baino lehen aipatu duzu duela urte bete gutxi gora, beraz, izinetela, nola sortu zen taldea, zein izan zen lehenengo txispa hori? Begira, ni negoen nire lagunekin eta Martin bere lagunekin telepizza batean ez ginen ezagutzen elkar, nik edan nuen pixka bat eta joan nintzen beraren gana zildatzera. Eta ezakin nola atera nuen musikaren kontua, eta ikusi genuen geneukala asko komunean, en komun musikan eta hori, eta nik esan nion bateria jotzen nuela, eta bera esan zidan gitarra jotzen zuela eta musika igoten zuela, eta nik entzun nuen eta esan nion guatzen egitera talde bat, eta horrela sortu zen. Hasieratik argi zenuten ze proiektu mota egin nahi zenuten, ze musika mota egin nahi zenuten, edo pixka bat izan da urte honen evoluzioan sortzen jonden zerbait? Ni ustez, denborarekin musika estiloa definitu da gehiago. Bai, hasieran zen, gure lehenengo bestia zen India, eta gero Bai, indie. Bai, rock alternatibo eta... Gero pasatu gara musika, ez dakit, pesimistagoa edo ez dakit nola esplikatu. Izena, Oxitocin izena, nundi dator? Oxitocin jaiotzean, generalan da binkuloaren hormona. Zu, ez dakit, musu bat ematen duzunean, oxitocina botatzen duzu. Eta bai, oxitocina, niri jarri nion izen hori, zergatik, jaiotzean, hormona hori ateratzen da. Eta uste nuen poetikoa zela, ez, jaiotza, nola pertsona bat sufritzen duen, gero bizitza ateratzeko, ezakit, polita da. Ez dakit hemen biologo batzu ditugun edo, baina biologoaz gain ere, astronomoak ere horrelako zerbait ere bai, ze atera ez zuen azken epe hau, bi kantu hauek, epearen izena Perseidas da, zuzen. Zer aurkitzen dugu bertan? Bai, zen gehiago zeren lehengo abestia ditzen zen Por nada del mundo eta usten genuen zela oso... Normala, bai, oso erreixa. Eta azkenean esan genuen, behar dugu zerbait
zu entzuten duzu tituleri eta geratzen zara. Bai, eta, bueno, abestiko bertso bat zen Estrella Fugaz, orduan, nola, perseguidaz da, ¿cómo se dice estrella? Izarra. Izarra euria, esan genuen, pues perseguidaz. Zer aldatu da zuen lehenengo lanetik, ateratzen dituzken ingeles ez okerrez banago, lehenengo kantu batzuk, zer aldatu da bertatik orain kaleratu berri dituzuen bi kantu hauetara? Pues, ni uste dut gehiago badakigu guren artean, ez dakit. Musika jotzen duzunean oso importantea da zure lankideak ezagutzen duzula. Eta orain gehiago badakigu elkarrekin eta hori. Bai, konektatu gara gehiago denboraren zehar. Hasieran bakarrik geratzen ginen musika egitera edo bakarrik hitz egiten genuen musikaren buruz zen gehiago nola lankideak, baina orain gertu gara elkar eta hori. Epe honetan bi kantu bakarrik daude. Zergatik aukeratu duzu formatu hau? Usten genuen bi zegoela ongi. Zerbait motzagoa. Bai. Hau izan da gure saiakera publiko handi batera nazional publikoari hori da. Ze musika inglesez niri gustatzen zait, guri gustatzen zaigu gehiago, baina bizi garen tokian ez da oso ez da normala. Ez da inospetsua. Hori. Esango zenukete epe honetan helduagoak zeratela? Helduagoak agertzen zeratela? Ez dakit, ez nuen esango esango nueke gu garela gehiago, intimitate gehiago dagoela epe honetan. Konexio handiago dagoela eta konfiantza ere bai. Orduan oxitozina gehiago ere bai? Bai. Aipatu dugu lehen zuen soinuarena, esan dezue denborarekin aurkitzen ari zeratela, sentitzen dezue topatu dezuela dagoeneko zuen soinua edo tengabeko aldaketa batean espero dezue sartzea? Nahi dugu pixka bat esperimentatu gure soinuarekin eta futuroki egingo dugu gauz ezberdinak eta ikusiko dugu zein izango da. Bai, segitu musikarekin eta ez dakit, igual hurrengo urtean egiten dugu beste musika diferente bat. Eta guri gustatzen zaigu hori, ez dugu nahi musika estilo batean sartu, orduan segituko dugu hola. Aipatzen duzue, esperimentatu nahi dezuela, hortaz estiloak aldatzen junzerate, hizkuntzak aldatzen junzerate ere bai. Zergatik euskeraz ez? Bai, pues, niri asko kostatzen zait euskeraz hitz egitea. Baina gustatuko zitzaidak ez euskera izen oso polita da. Baina bai, igual egun batean, ez dakigu. Bai, niretzat... Zai egongo bera zer berria ateratzen den aurrerantzean. Aipatu duzue, hasieran ere, zuen estiloa grunge edo shoegaze, agian estilo hauek jende askoak ez daki zer diren. Nola deskribatuko zen dituzkete estilo hauek eta nola lotzen dute zuen musikarekin? Musika, shoegaze eta grunge biak atera ziren 2000 90? 1980. Eso, 1980 hamarkadan sortu ziren eta Nirvana eta My Bloody Valentine famatuak dira genero hori surgitu zituen. Eta, guk entzuten genuen musika estilo hori eta, gure estiloa pixka bat da horrela.
horregatik egiten dugu Urruntze eta Zubi. Zerk Gustatzen erakartzen zaigu gure aitak eta gure familiak, generalean, nola da, irakutsi digute musika hori, ze txikitaz direnean entzuten zuten hori, eta orain gure gustatzen zaigu. Zerk erakartzen zaituzte musika horretatik, talde horietatik, zer da erakartzen zaituztena gehien? Barkatu alduzu errepikatu. Zerk erakartzen zaituzte shoegaze edo grunge estilo horietatik edo aipatu dituzuen talde horietatik, zerk erakartzen zaituzte gehien? Niri, pues, por ejemplo, Nirvanaren soinua, ez dakit, iruditzen zait zerbait, unikoa, eta beti nahi nuen zerbait antzekoa egin, zeren, bueno. Dena metsa da bat. Bai. Eta entzuten duzu musika hori, entzuten duzu Nirvana eta esaten duzu, nahiko nuke hola musika holakoa egin. Bai. Eta ez dakit, shoegaze eta, bueno, el grunge, esango nuke bi musika estiloak oso espezialak sentitzen direla. Entzuten duzu musika hori eta ez da normala. Emozioak ekartzen dizuna estiloa ez da hori, sentitzen duzu dela espeziala, sentitzen ari zarena. Askotan aipatzen da horrelako estiloetan, horrelako taldeetan, distortzio askorekin, soinu askorekin, zarata askorekin, jendeari gustadakiokela, baina ez direla gauza politak. Zuek uste duzue musika estilo hauek eta zaratak eta musika altuak eta distorsionatuak konpraginatu daitezkela edertasunarekin eta poesiarekin? Bai. Noski baietz. Zarata ekspresio modu bat ere bai izan alda. Pentsamentu asko duzunean eta ez dituzu pentsamentu zehatzak. Da dena oso difuminatua. Ustez distorsioa eta ekoa eta horrelako heterogeneo, da igual. Horrelako atmosferak ongi transformatzen dutela emozioak. Sentitzen duzue horrelako musika azken aldian indartzen ari dela? Bai. Bai. Nik nabaritu dut, gutxinaka ari dira egiten, talde gehiago, genero horretakoak, eta ere ari du izaten talde horiek inpaktua eta guk espero dugu hori. Bai, ustez musika estilo hau, igual orain dela 10 urte, musikariak egiten zutela horrelako musika esango zuten musika hau ezin zutela bizi musika honetik. Baina ustez gure adinako jendearekin musika hau ez dakit, resonatzen du gehiago gurekin, ez dakit. Baina ez bakarrik gu, gehiago, jende gehiago gure adinakoak. Gaur egun badakigu, bai sare sozialak, TikTok, Instagram, gauzak azkar doazela, gauza motzak egiten dira, geroz eta azkarragoak. Gaur bertan ikusi ditut pare bat artista irratian Marte Lasartekoak esaten horixe bera, ez musika bera ere bai, geroz eta azkarrago desagertzen dela. Zuek esango zenukete zuen musika ondo egokitzen dela gaur egun daukagun dinamika horretara, edo ez da egokien dinamika azkar horietarako? Esango nuke ez dela egokia, baina gertatzen dena nik ustez orain dela, nik ustez hurrengo urteetan musika diferentea eta espezialagoa esango duten bezala rebibitu egin behar duela. Hainbeste, esan duzun bezala, hainbeste kontenido dago, hainbeste moduko musika eta dena superazkarra. Ustez, jendea azkenean saturatu behar dela.
horretaz. Eta hori. Eta askotan nostalgia bilatzen dute. Eta Zer moduz ikusten duzue, bai Nafarroa, bai Euskal Herrian rock alternatiboaren estena edo shoegazerena edo grunge? Bai, badago, badago, baina nik ez dut entzuna asko. Ja, ez dago asko. Dago neska bat, Arima, dela Bilbokoa, ustez. Ere bai, ez, igual ez entzun duzue. Ez dute egiten shoegaze, baina horrelako musika ere bai. Dolerme, ustez, de Donostikoa. Eta bai, nik ustez, orain daudela artistak egiten dutela horrelako musika, eta egongo dire. Esango zenukete, zuek Iruñerrikoak izan da, Iruñerrian erresagoa, talde berrien artean, naiz eta estilo ezberdinak landu, sortzen direla komunitateak? Bai, por ejemplo, zaten dugu talde bat, más o menos gura ainekoa deitzen direla, Spektro. Eta lagundu diete asko, gainera taldeko bat da nire lagun mina. Eta beti daude laguntzeko ere, ezagutzen dugu beste talde batzuk, Ribernu bezala, eta bai, ez daude asko, baina komunitateak Bai, sortzen dira komunitateak, ze azkenin denak gaude saiatzen gure musika entzutea, Eta beraiek ere bai, eta da diferentea, baina gustatzen zaigu, egiten dugu nahi duguna, eta hori elkartzen digu. Nola laguntzen dira bi musika talde, zertan lagundu dezakete elkar? Aldigute erakutsi, ez dakit, musika egiteko programa bat, efekto bat, jotzeko sala bat, edo kontaktuak, dena aldu lagundu. Ze azkenin gure entornoaren lankideak ere bai, esan duten bezala, saiatzen ari dira eta igual zu ez duzu ezagutzen inor eraman aldizula telebistara, ez? Baina igual ezagutzen duzun norbait, erakutsi aldizu nola telebistara joan. Eta hori dena nabaitzen da. Zuen inguruan, esango zenukete erresa dela, zaila dela kontzertuak lortzea, lehenengo kontzertu horiek lortzea, nola ikusten duzu egoera horri? Hasieran, kostatu zitzaigun pizka bat, gure lehenengo kontzertu izan zen instituto batean. Bai, gure bigarren kontzertu izan zen hemen Narbarten, festetan. Eta, igual, astean gehiago kostatzen da, ze gainera gu txikiak gara, ez? Ni badaukata 17 eta bera 16. Eta oso, ni ustez, zaila da, ze gure adinakin, serio... Ez digute hartzen serio. Hori. Eta, idatzi dugu, leku batzuetan ez digute erantzuten. Beste batzuetan ezin dugu zeren, behar dugu dirua eta ez dugu dirua. Claro, hori ere galdetu behar nizuen. Aipatu duzue talde berria zeratela, urtebete daramazuela gutxi gora bera. Gazteak zerate, baliabide ekonomikoak, imaginatzen dut ez dituzuela 30 urteko batenak bezala, baina dagoeneko 9 kanta atera dituzue, nola egin duzue hori? Lehenbiziko 7 kantak egin nituen nik. Bera lagundu zidan bateriak grabatzen, eta nire logelan ordenagailuakin eta bateria elektroniko batekin. Bateria elektroniko batekin, eta gitarra entxufatu, eta moldatu gara musika egiteko, eta gero ja atera genuen EP, Through Eyes and Mirror, deitzen da, eta atera genuena jende gehiago ezagutu ziguten, eta gero pasatu ginen estudio batera. Alberto K. grabatu zigun, han Iruñan, eta oso esperientzia ona.
oso Zein esperientzia da diferentzia, imaginatzen dut, norberak egiteak dakarrela ikaragarrizko lana, baina aldi beran ere, agian askatasun gehiago emango dizu, lasaitasun gehiago, zein da diferentzia zuek zegoen kabuz grabatzeak edo estudio batean laguntzarekin? Ba, ni ustez nahiago dutela nire moduan egitea gauzak, ze esan duzun bezala moduz batez libertad gehiago duzu, ez? Eta nahi dut hau egin nola, nahi dut hau horrela soinu egitea. Pues egingo duzu eta jazta. Baina estudio batean da dena kuadrikulado gehiago, ez? Eta dena grabatzen da modu batean, eta niri gustatu zait asko, eta oso ongi sonatzen du, baina hori. Ustez nahiago dutela ni nire erremientekin lan egitea. Zezagun bati, esan beharko bazeniote oxitozin entzuteko, zer esango zeniokete lehenengo, diskoa entzuteko edo kontzertu batera juteko? Kontzertu batera. Kontzertu bat. Zergatik? Bai, denak esaten digute gure kontzertuak gehiago gustatzen zaiela gure musika baino. Eta nire ustez ere bai. Nahiago dugu jendea ikustea eta jendearekin hitz egitea, eta ustez dena zerkanagoa dela, eta gustatzen zaigu hori. Bai. Zer bilatzen duzue Baina- kontzertuetan? Zer? Zer bilatzen duzue kontzertuetan? Ba, show egitea. Show egitea. Nahi dugu, jende ikustea, gu, sonatzen dugula diferentea. Eta, horrela, gutxinaka, jendea lortzea. Hori da. Guk entzute eta hori. Bai, uste dugu ikusten duzunean pertsona bat jotzen musika talde batekin konektatua sentitzen zara, oxitozina, ez? Konektatua sentitzen zara taldeari gehiago eskutzen baduzu Spotify. Haize, hori azkenean alienatzen du musika esperientzia. Nora nahiko zenukete joan oxitozinekin? Bueno, ez dakigu. Aldugun lekura. Gustatzen zaigu jotzea, asko. Eta, ez dakit, igual bihar sortzen zaigu kontzertu bat Valladoliden, eta joten gara Valladolidera, ze gustatzen zaigu eta ongi pasatzen dugu. Aipatu duzue hasieran nahiko zenuketela ere publikoa pixka bat handitzea. Handitze horretan edo leku gehiagora joate horretan, jende gehiagora iriste horretan, zer nahiko zenukete ez galdu, zer nahiko zenukete mantendu orain dagoen bezala? Bai, pues, musika egiteko libertad. Nahi badut egin musika hau, egingo dut. Gure esentzia. Bai, gure esentzia. Bukatzeko ja pare bat galdera botako dizkizuet. Lehenengoa, Perseidas, zuen azkeneko epea, bi kantukoa, zer nahiko zenukete jendeak pentsatzea edo sentitzea lan hori entzutean? Ba, entzuten duzunean kanta, nahiko nuke nola konexioa sentitzea. Badakita errepikatzen ari den zela, baino. Sentitzen duzula, entzuten ari zaren letra, konektatzen duzu zure bizitzakin. Eta letra oso simplea du Perseidas. Baina ustez hori dela esentzia kantarena. Ze hori simplizitatea eta dena genuinoa gehiago egitea, gustatzen zait. Eta ustez lortu dugula Perseidasekin. Bukatzeko bikote, askotan galdetu izan dut hau, baina orain inoiz baino egokiagoa ikusten dut. Askotan galdetzen dut, zer esango zenioketen hasi berri bati, gazte bati, beldurra dioen bati, hori, musikan hasi nahi du, talde bat sortu nahi du, baina pixka bat lotxa ematen dio, beldurra ematen dio, baina, klaro, zuek hasi berriak zerate, gazteak zerate baita ere, orduan beste gehienek baino freskoago izango duzu hasieroari. Ze gomendio emango zenukete? Bai, pues ez lotxa izan ze azkenean ustez sortzea munduan bizitza eman dugun gauzarik politena da. Ze
da zure sormena zuria bakarrik, eta inor egingo du inoiz zure moduz, eta ustez hori oso polita dela. Eta ez ja sozialki, zure bizitzarentzat, zu konten egoten bazara egiten musika eta munduari erakutsi egiten duzuna, segi aurrera, ez izan lotxa. Gainera, Martin hasieran ere zeukan, no? Beldurra ateratzeko musika, baina pentsatu behar duzu, igotzen duzuna musika, daukazu posibilitatea zure bizitza aldatzea eta... Hori da. Eta ez duzu behar izan beldurra. Ni oso lotxatien nintzen, eta nire musika erakustea nahiko lotxa ematen zidan. Baina unaz esan zidan, publikatu, eta egon nintzen egun batzuk pentsatzen, ez? Publikatzen aldut, hau gustatzen alzaio jendeari. Eta azkenen egin dugu eta hemen gaude, eta oso konten nago horregatik ere bai. Bueno, grabatu genuen Xabi Presarekin, esan duten bezala, eta... Gero ekainean, ekainak 13etan dugu kontzertu bat Txantrean, Tekiz barrean. San Ferminetan ere bai jo behar dugu. Eta, bueno, segitzen badiguzue, ikusiko duzue Instagramen edo horrela. Non joko dugu. Gonbidapena luzatua, jarraitzeko saretan, baita ere gerturatzeko kontzertuetara. Mila esker gurekin ezategatik. Adi jarraituko dugu baita ere zer berria ateratzen duzuen aurrerantzean eta hurrengor arte. Eskerrik asko, zuei. Agur. Agur. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ere bero handia, atzoko eguraldiaren oso antzekoa. Kostaldean temperatura maksimoak 28-30 gradu ingurukoak izango dira eta barnealdean 34-36 gradu ingurukoak. Bereziki kantauri isurialdeko barnealdeko bailaretan. Ia oskarbi egongo da, goiodei batzuekin. Goizean haizea aldakor ibiliko da, hego ukituarekin eta eguerditik aurrera eki-ipar-eki aldera egingo du kostaldean. Iluntzean haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du, hasieran Bizkaian eta gero gainerako tokietan. Orduan arindu egingo da beroa. Ostiralean temperaturak behera egingo du ipar partean. Ipar isurialdean temperatura nabarmen jaitsiko da, balio atseginagoak izango dira, 23-27 gradu ingurukoak. Baliorik baxuenak itsasertzean neurtuko dira. Lurraldearen erdialdean eta hegoaldean 30 graduren bueltan ibiliko dira altuenak. Arabako Errioxan eta Nafarroako Erriberan baliteke 30 gradua gainditzea. Zeruan hodei gehiago ikusiko ditugu ipar isurialdean, hodei baxuak. Hegoaldean zerua garbiago egongo da. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizea nagusituko dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, David, zer moduz? Kaixo, oso ongi, eta zuek. Hementxe, bero pixka bat pasatzen, baina bueno, Bai. elkarrizketa artean pasako zegu. Bai. Pingo Potens taldearen izenean zatuz gaur. Bai. Lehenik eta behin pasako dizut hitza, hobeto azaltzeko zer den proiektu hau. Eta bueno, gero izango dugu izenari buruz ere, baina lehenik eta behin ezagutzen ez zaituztenentzako zer da Pingo Potens? Bale, Pingo Potens, bueno, musika proiektu bada, bere sortzen da momentu zehatz baten, ez, ni gaixotasun larri bat izan nuen, zorionez ja guztiz sendatuta nago, baina gaixotasun honekin etxean geratu behar izan nuen, eta, bueno, musikarien naiz betidanik, txikitatik, eta talde askotan jo izan dut, konposatu izan dut, moldaketak egin izan ditut. Eta batean, topatu nintzen nire etxean, ni bakarrik, eta momentua iritsi zen ez, niretzako konposatzea.
eta zerbait propioa egitea, ez? Eta, bueno, Joana eta biok, Joana baxu-jolea eta nire bikotekidea, biok planteatu genuen, zergatik ez dugu honekin aurrera joeten eta hasi ginen konposatzen, eta pixkanaka, azkenean diska dugu aurkezteko. Nik moldaketa eta konposaketa musikalak egiten ditut, eta Joanak izkiak edo letrak egiten ditu. Eta bion artean proiektua aurrera eraman dugu. Zer esango zenuke duela proiektu honek beste proiektu batzuk ez dutena? Bueno, formazioa nahiko bitxia da, eta gero baitaren nire ustez eman diogun ikuspuntua, ezta? Alde batetik estilotik ez du estilo konkretu bat, leku askoetatik hartzen ditugu influentziak, azkenean urtez eta urtez musika asko entzun izan dugu, eta estilo askotakoa, eta ez gea enkasilatzen nola estilo konkretu baten, eta sortzen dena plasmatzen saiatzen gea. Gero bestetik hori, askotan gertatu izan zait, beti soloak eta holako momentuak izan ditugu talde askotan, eta hortik ere urruntzen geha, ez? Saiatzen geha talde soinu sendo bat sortzen, hirukote elektriko batekin, eta gero melodiak edo solo zati horiek sinte melodiekin plasmatzen ditugu, ez? Eta azkenean laukote baten bihurtu geha, hori hirukote normal bat, bateria, gitar jolea eta baxu jolea, eta gero sinteak, melodia zati hori ematen dizkiotenak, ez? Ados. Talde ia guztiei galdetzen diet hau, baina gogo berezia zuen galdetzeko. Pingo Potens izena, nondik dator? Zer esan nahi du? Bueno, hau, anekdota, pixka luzea, baina, saiatuko naiz laburtzen pixkat. Gindua zen Joana eta biok, herrira familiekin bazkaria genuen, eta kotxen gindua zela, irrati saio baten entzun genuen historio bat, eta hor geratu zitzaigun buruan, ez? Historioa da, hola laburbilduz, 17-18 mendeko abadia mexikar baten, kantu liturgiko batzuk abesten zituzten moja batzuk, eta momentu konkretu baten Ama Virginaren boterea esaten zuten, ez? Virgo Potens, latinez. Eta, beti momentu hau iristen zenean, ez ziren oso eroso sentitzen, ez? Virgo, behaientzako ez ziren oso ongi sonatzen, Virgo, Perga, hor zuten konflikto bat izki horrekin, edo hitz horrekin, eta azkenen juntziren apez nagusiarei edo abad nagusiari, eta esan zitena, aldatu zezaketen ezki hori, ez zitzaiela oso ongi, ez ziren oso eroso sentitzen, eta apezak esan zuen, Virgo esan ordez, Pingo esan zatzue, eta orduan Pingo Potens esaten zuten, ez? Pingo, garai hartan, zen emakume bat ez zela oso ongi ikusia, ez? Pixkat aske sentitzen zen emakume bat, eta, Eta anekdota hori geratu zitzaigun buruan, eta konposaketa prozesuan hasi ginenean, Joanari burura etorri zitzaion, eta zergatik ez diogu Pingo Potens jartzen taldeari, eta hala izan zen. Horrekin geratu ginen. Taldearen beste gauza kurioso bat, nik uste gaur egun talde iaia guztiek ateratzen dutela singela edo singelak, zuek atera dituzue tringelak. Zer da tringel bat, nondik datorri ideia hori, zergatik egin duzue formatu horretan? Hau izan zen azken, baina hori ziur esaten dizut, azken momentuko zerbait izan zen, eta kontua da, 3 kanta grabatu genituen eta intentzioa zen talde guztiek egiten dutena, ez? Singelak atea, pixka bat denboran hori aldenduz, eta hola atentzioa pixka bat ditzea, baina hain gogotsu genden eta gainea ez dakit hor zure eskutan izatea 3 kanta jendeari aurkeztu nahi zenien 3 kantak izatea,
Eta banakateatzea egiten zitzaigun pixkat, como, buah, jode. Orduan, batean planteatu genuen, eta zergatik ez ditugu hiruak batera ateatzen. Eta hala planteatu genuen, gutxi gora bera 3 hilabetero, 3 kantateatzea, eta hola diska osatzea, eta, bueno, ez da erraza izan, baina azkenean lortu dugu. Lortu dugu gure helburua. Eta orain, 9 kantuek atera duzue Pingo Potens izeneko LPA. Bai. Ze sentitzen da, behin lan guztia ja aterata dagoenean, eta ja bere osotasunean ja erakusi zuenean, zer sentitzen da? Alde batetik askea, bai. Osea, oso gogorra izan da, prozesua, esertzen zea eta pixkat zehazten dituzu zure hori gidoi bat, noiz atera, baina gero bizitza dugu baita ere bestetik eta gauza asko gertatzen zaizkigu bizitzan eta eragozpen asko izan ditugu, baina azkenean aurrera eraman dugu guztia eta hori, alde batetik askea, lasaitasuna, lortu dugu eta gero izugarrizko poza eta asko osatzen gaitun zerbait, ez? Osea, azkenean proiektu propio bat izatea ez da erraza eta osea, nik beti norbaitentzako egin ditudan moldaketak edo konposaketak askoz ere argiagoa ikusten dituen niretzako egin ditudanean baino, osea, hori exigenteago jartzen zea, ez dakit duda asko ateatzen zaizkizu, baina bueno, azkenean aurrera joan bat zea eta hortan sinistu, ez? Diskonek etapa bat ixten du edo ireki? Guretzako ireki. Osea, intentzioa dugu honekin jarraitzeko eta eragozpen guztien gandik salto ingo dugu eta aurrera jarraitu bai. Intentzioa da jarraitzea konposatzen eta bigarren diskateatzea hemendik urte batera edo ikusiko dugu ez, prozesua, baina bai. Gaur egun ere badago jende asko esaten duena dagoeneko ez duela zentzurik 9 kantuko disko bat egiteak, hobeto dela egin duzuena, ez 3 solte utzi eta zuek zergatik erabaki duzue 9 kantuko LP oso bat atera egitea? Bueno, alde batetik ohitura dugu diska oso bat entzuteko, betidanik, ez? Eta bestetik baita ere kantak behar ditugu zuzenekoak egiteko. Orduan ez dugu zentzurik kantak izatea eta ez kaleratzea. Prozesua hori da, prozesu guzti hau egiten dugu musika hori eszenatoki baten gainean aurkezteko, ez? Hori da gure mundua, eszenatokia eta zuzeneko kontzertuak. Orduan lan guzti hau hor geratzen da, baina gustoko dugun zerbait da, osea, gehiena da hori, eszenatoki baten praktikan jartzea musika guzti hori eta jendeari aurkeztea. Interneten bilatuta aurkitu dut zuen deskribapen bat, eta hor jartzen du zuen musika dela eklektikoa eta baita pertsonala ere bai. Ados daude horrekin zuk bestela nola deskribatuko zenuke? Osea, nire naiz inor, hori nire gure musika hori azpizen bat jartzeko, baina bueno, eklektikoa izan liteke, bai. Osea, estilo asko entzun daitezke, 9 kanta hauen artean estilo asko entzun daitezke. Popetik stonerrera, rock progresiboa, osea, estilo asko nahasten dira, baina modu natural batien, ez? Behintzat hori saiatzen gara, eta gero saiatzen garen beste abiapuntu bat da, hori naiz eta estilo askotatik edan, bai entzutea eta pixkat identitate hori izatea, ez? Esaten den genuena, bai sinten bidez, bai ahotsan bidez, bai melodien bidez, bai. Kantuak euskeraz eta gazteleraz daude, idatzita okerrez banago, zergatik bi hizkuntzen arteko jolas hori edo badago ezberdintasuna hizkuntza batean idaztean, sortzean, bestean? Ez, forma natural baten baita ere ateatzen da, ez? Hasieran niretzako pixkat arraroa egiten zitzaidan, baina bai egia da, ezkiak joanak egiten ditu eta batean esertzen denean eta, osea, musika dauka, nik egiten dut ahotsaren, melodiaren gia bat edo esaten dena, ez?
Eta berak entzuten du eta hasten da idazten, ideiak idazten hasten da, eta bapatean konturatu zen euskaraz egiten ari zela kanta bat, ez? Lehenengo tringelan. Eta bigarrenean ere, modu natural baten ateratzen Biarrain, beste kanta bat euskaraz, hirugarrenean ez da atera, baina bai badago bertso bat nire amonari eskinitako kanta bada, eta hor badago bertso bat euskaraz. Baina ez dugu behartzen, modu natural baten ateratzen da, eta ez dioguko egingo, ez? Zer bilatzen duzu entzulearengan? Gehiena musikaz gozatzea eta gure mezuak disfrutatzea, ez? Azkenean, gure kantak entzuten dituzunean, ez duzu amodiozko kanta bat entzungo, ez duzu, alde egiten dugu pixkat hortak, nahi duguna da mezu positibo bat bidaltzea, kontaketa arruntak izatea, baina edozein identifikatu alduen zerbait, ez? Horrein, letrak aipatzen dituzula, zein esango zenuke, bat baldin badago ezakite baino, kantu guztiak nola lotzen dira, letra bitartez agian soinuaren bitartez edo zein lantzen diren gai nagusiak? Denetatik hitz egiten dugu, baina bai, hau ez daki jende asko, baina bai tringel guzti, ikusi aldo zuenez gure YouTube kanalean, tringel guztia badute bere bideoklipa batezik, ezin izan dugulako egin, baina nik uste amaituko dugula lan horrekin eta sorpresatxo bat izango dugu hortik. Baina tringel guztia badute lotura batez, hiru singleak, historia bat kontatzen dute, bigarren tringela beste historia bat eta hirugarrena beste historia bat. Zertaz hitz egiten dugu, badaude mezu filosofikoak, adibidez Diogenes bada anekdota bat, Diogenes zen filosofo bat, guk gaur egun beste ikuspuntu bat dugu, baina berez kontrakoa da, ez? Diogenes bizi zen barriltxo baten, ez zeukan ezer, eta Alejandro Magno bere gomendio baten eske juntzan bere konkistak egiteko, ez? Eta dirudienez Diogenesek zerbait esan zion, laguntza eskain eman zion, eta behin boteretsu izan zenean eta guztia konkistatu zuenean, itzuli zion bere gana eta esan zion orain boteretsua dela eskatzeko nahi zuena, eta Diogenek esan zion kendu zaitez eguzkizpiak entzun dizkiazula, ez? Batetik horiek, bestetik nire amonari justu konposaketan nire amona gaixo egon zen, 2 hilabete egon nintzen ospitalean berakin, eta kanta bat eskaini dugu, bere omenez, bere bizitza pixka kontatzen. Zer gehiago, badago kanten bat baita ere kontzertuetara joaten den jendeari eskainia, pixka denetarik badago gutaz hitz egiten duen kanta baita ere, nola gaztetatik bullying jaso izan dugu, baina gu argi genuen zer nahi genuen bizitzan eta lortu dugu, holako anekdota arruntak dira, baina edozein identifikatu aldu dena, ez? Artista askori galdera hau gustatzen, baina niri asko gustatzen zait galdera hau egitea. Zein esango zenuke dela lan honetan zuretzako kantari kutxunena, edo esanguratsuena, edo gehien gustatzen zaizuna? Enez geratzen batekin, sentitzen dut baina ezin dut. Ez, guzti daukate zerbait, berez, gitarra jartzen duenean gainen eta taldekideekin jotzen dugunean, guztiak disfrutatzen ditugu, modu batera edo bestera, baina azkenean oso ezberdina dira, baina azkenean gu sortutakoa dira eta sentinben hori gozatzekoa da, guztiak gozatzen ditugu berdin, bai. Arrutziko ego. Lehen aipatu duzu, kantuak sortzerako garaian askotan zuk sortzen duzula lehenengo melodia bat, gero hitzak jartzen dira. Nola izaten da prozesua? Nondikan hasten da abesti bat eta zein da egiten duen bidea normalean?
Bale, normalean musika egiten dugu lehenengo, preproduzio bat egiten dut. Osea, gero diskan entzuten dugun kanta, baina home studio, bueno, gure estudioan hor Zizurren, pista guzti grabatzen ditut, baina ez profesional moduan, baizik eta gia bezala, ez? Eta berez preproduzio hori ja kanta entzun dezakezu, ez? Orduan moldaketa guztik hor egina daude, eta ahotsarekin adibidez, gia bat egiten dut, ez? Nondik nora joan daiteken, pixkat melodia eta guzti hori. Eta gero, behin preproduzio hori itxita dudanean, joanaren prozesua hasten da, ez? Berak entzuten du eta ea zer esaten dion pixka kantak eta berak sortzen ditu hitzak, ez? Hola da prozesua. Guztietan hala egin dugu, bai. Erresa da, bikotekidearekin talde batean sartzea eta horrelako proiektu bat aurrera ematea? Bueno, bai, osea, elkar sartzen dugu oso ongi, urte asko daramazkigu elkarrekin, eta konflikto asko sortzen dira, Osea, diskusio asko izan ditugu, baina azkenean gero helburua lortzen dugunean, guretzako hoberena, ez? Osea, gehiago pixatzen du lortutakoak. Bai, gainera eztabaidak eta hola izatea bikotekideen ongi dago, ez? Osea, ezkea isildu behar ez da ere, ez? Bate pentsatzen du modu batez, bestea bestez, eta saiatu behar geha, amankomunean zerbait hartzea eta leku batera iristea, ez, amankomunean. Zetorkizun ikusten diozu Pingo Potensi? Ez dakit, bizitzak ematen dion etorkizuna, osea, gure helburua da ahalik eta guztien jotzea, hau ez dugu beste helburu batekin egiten, baizik eta hori eszenatoki batera igotzea eta disfrutatzea eta gure musika eskaintzea. Eta gero datorrena, etor da hila eta listo. Ez dugu halako helburu berezirik. Zuk esango zenuke musika egiteko moduak edo musika proiektu hau aurrera eramateko moduak adierazten duela edo erakusten duela bizitzeko modu bat ere bai? Bai, klaro, azkenean gure bizimodua aldatu du. Honek eskaintzen du, denbora asko eskaintzen du, behar du. Musikaren kontua proiektu osoan leku txiki bat izaten du. Osea, badago atzetik gero promozioa, diseinua, hori konposaketa, enseuak, osea, badago atzetik lan pila bat ez dena ikusten, baina azkenean proiektuak ere duena, ez? Osea, orduan hori, lehen lagunekin gehiago ateratzen ginen, orain gure lokalen hori sartzen gara eta hor pasatzen zaizkigu orduak, eta azkenen bizimodua aldatu dugu, bai. Dena saiatzen gara gure bizitza soziala zaintzen, kontzertuetara joaten, eta genuen bizitza mantentzen, ez? Non ikusten duzu zuen burua 2 urte barru edo 5 urte barru? Ez dakit, osea, oraingoa eta gerokoa, ez? Osea, bai, etortzen dena, etor dadila eta besoak irekita hartuko du eta hori, baina hori bai, gure intentzioa da jarraitzea eta gure ilusio guztia da hori mantentzea denboran eta konposatzen jarraitzea, diskak ateratzen jarraitzea eta... Zer gustatuko litzaizueke jendeak pentsatzea edo sentitzea atera duzuen LP-arekin? Gehien gustatuko litzaigukena da gure kontzertuetara etortzea eta gozatzea. Osea, poza bere aurpegietan ikustea, ongi pasatzea, salto egitea, dantzatzea, abestea gurekin, hori da guretzako gozamena. Bestea, bakoitzarentzako, ez? Ez dugu aipatu baino, badituzue kontzertuak aurrerantzean? Bai, baditugu, bai. Berez, ekainaren 20an, gure diskaren aurkezpen berezi bat egingo dugu Laban, hor Gaztelu plazan. Aurkezpen berezi bat izango da, diskaren aurkezpenea, osea, diskan parte hartu izan dute gure lagun askok, ez, koruak sartzen, txalapartak, haizea ere sartu dituzte, eta saiatuko gara ahalik eta
gehien hurbiltzen diskaren soinura, ez? Kolaborazioak izango dira, eta gero baita ere, espero dugu gure gertuko jendea egotea eta guretzako kontzertu berezi bat izango da bai. Aurkezpena eta hortik ikusiko dugu ze abia puntua hartzen dugu. Izango du baita ere, nik uste esan aldo dela, hori uztailaren 31an Amean Arten barruan izango dugu kontzertu bat, baita ere Ziudadelan, eta beste zerbait ere hortik badago, baina esan ez. Adibiliko gara ordua, bestela saretan jarritzeko. Bai, jarriko dugu saretan eta... Osongi. Bukatzeko pare bat galdera gehiago. Proiektua handituko balitz, ikusle gehiago, plaza handiagoak, zer gustatuko litzaizueke mantentzea orain dagoen bezala? Gehien bat gure barneko ambientea edo, osea, nik gehien eskatzen dudana proiektuan da lagunekin jotzea, ez? Musikaria baino, nahi dudana da pertsonekin egotea eta beraiekin gozatzea eszenatokiko musika, ez? Guzti hori ez aldatzea, osea, naiz eta leku gehiagotara iritsi, mantentzea pixka bat bertan dugun ambiente polita, ez? Bukatu baino lehen galdetu nahi dizun, zer moduz ikusten duzu Euskal Herriko musikaren estena? Bueno, oso ongi ikusten dut, ez? Boteretsu, ez? Ikusten dira hainbat talde, guretzako baita garrantzitsua den zerbait, geroz eta emakumezkoen presentzia geroz eta botereagoa izatea eta normalagoa izatea eszenatokietan talde mistoak edo neska taldeak ikustea. Guretzako oso garrantzitsua da hori, talde maskulino asko ikusi ditugu eta honaino gaude, ez? Orduan geroz eta gehiago ikusten dira euskal taldetan eta guretzako oso polita da hori. Bukatzeko, David, zergatik eta nola bihurtu da proiektu hau hain garrantzitsua zuen bizitzetan? Guztia osatu delako, Joanak eta biok esaten dugu, badauzkagu bi lan jornada kompleta, badu alde batetik irakasleak gea, gure ikastetxeetako lana, eta badu jornada kompleta taldearekin, bai lan asko dago atzetik, eta hori, biak aurrera ematen saiatzen, aldugun bezala. Mila esker etortzagatik, David, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, zuei eskertu baita ere egiten zuen lana bertako taldeekin eta ematen digu zuen difusioarekin eta oso sentitu da nizela, esker mila. Plazer bat zuen izatea eta behar dezunerako noski besoak irekita izango gaituzue. Hori, eta arregon, Hori da. Bestela, adiez bagiltza, bidali lasai eta jasoko zaituztegu. Beraz, mila esker etortzeagatik, David, eta hurrengo arte. Esker mila. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.